Kaixo, azalduko dugu bideotutorialak egiterakoan ze kontuen eduki behar dugun. Gomendio batzuk bideotutorialak egiteko. 3 pauso daude bideotutorialak egiterakoan. Lehenengo egin beharko genuke prestatu, gero grabatu bideotutoriala eta gero editatu. Prestatzerakoan komeni da gidoitxo bat egitea. Azalduko dugunaren gidoitxo bat. Zer azalduko dugun eta zein ordenetan. Tresnak antolatu beharra daude. Tresnak mikrofonoa eta programa, dana irekita jarri eta probatu. Eta simulazio bat egin. Esango dugun guztiaren simulazio bat. Pauso guztiak egin, ikusteko nola ateratzen den. Aurrez jakiteko nola azalduko dugun. Prestatuta daukagula, grabatzen hasi behar dugu. Grabazioa ematen dugunean, lehenengo gauza sarrera bat egin beharko genuke. Agurra ikusleari eta azalduko duguna aurreratu. Zer azalduko dugu? Jakin dezan ikusleak zer aurkituko duen bideotutorial honetan. Gero, hasten garenean, pausoz pauso, gure azalpenak ematen, joan komentatzen ahoz. Ez bakarrik egiten joan, baizik eta ahoz azaldu. Orain botoi honi emango diot, gero beste botoi honi emango diot, hau irekiko dut. Pausoz pauso joan komentatzen. Hitz egiterakoan, erritmo ertaina, ez da komeni oso motela egitea, eta ez da oso azkarra ere, eta ahoskera garbia. Ondo ahoskatu, ulergarria izan dadin. Askotan akatsak egiten dira. Zerbait trabatu egiten gara edo akatzen bat egiten da. Ez gelditu. Komeni da ez gelditzea. Errepikatu eta aurrera. Gero edizioan konponduko ditugu gauza horiek. Errepikatu, gaizki atera zaiguna eta jarraitu aurrera. Eta amaieran agurtu egin behar gara. Ikusleari agur bat esan. Bale, grabatu dugu ja, eta orain egin behar dugu editatu. Komeni da editatzea, askoz hobeto gelditzen delako. Azalean, komeni da izenburua eta egilearen izen abizenak jartzea. Lehen esan dugun bezala, akatsak egiten baditugu, edo zerbait luzatu bazaigu edo, mozketak egin. Horrela, laburragoa aterako zaigu bideotutoriala. Pauso garrantzitsuenetan nabarmendu. Hau da, kuadro baten bidez, edo hurbildu, ikusleak hobeto nabaritu dezan zer egiten ari garen. Gero, kontuan eduki behar dugu, pribatasuna dela eta, ateratzen bazaizkigu datu pertsonalen batzuk, adibidez norbaiten posta elektroniko helbidea, edo izen abizenak, horiek komeni da pixelatzea, ez ikustea. Eta horrelaxe, egingo genuke gure bideotutoriala, eta hori ja, edo Drivera igo, edo YouTubera igo egin genezake. Espero dut baliogarria izatea.